Zerune ez dakit, egun biloko arazaren bat, egiten diote. Hor da. Antzera zantzen. Irune. Aldizik zen kene gozu, ekin izan izune bai. Aldizik bene gozu dute, berbaitzen da mitxarkien, azierra egun moten dute automatontan, eta iratzarramenteria bai oso hor da opzino bat nintzeko, eta berba itzekotan, zaratu lehik edo, bai? Ez da guztu guztia. Eta zarataren bat dut, ba. Ya está. Ya, listo. Hasiko edo iratze prest, bai? Bueno, zer baino lehenago, Luis Obrolari zorionak. Ez da eta bat jaso behar da, bai, bueno. Guztiek dekoz eta toketan da gaur beran egune, zoriontzi. Eta gara. Amen gauz. Bueno, lehenengo puntu dugu, betiko moduen, aurreko batzarreko akta. Sozial, kentzeko, zer ez, listo, onartuta. Bigarren puntu dire hiru hitzarmen. Hiru hitzarmen horretatik bi lotute dagoz, bai, proiektu bategaz, da etxe barriko via ziklable proiektuaz, eta hirugarrena ja ez beste gai baten inguru, bale? Lehenengoa litzateke, bera via ziklable einagizeteko, Bizkaiko Foru Aldundiari nolaitzeko baimena eta gero etxe barriko udalak ejekutauko dauen proiektua egoteko izango litzateke, bale? Puntu honetan apur bat, lehideri mongotzet berbien, nahiko nuke apur bat argitxu bai, udal gobernu honek proiektu honekiko dauken ikuspuntu. Bai, proiektua aurreko legegintzaldi datorren gauza bat da, gainera etorri jartzen ezta. Eta orduan gora esaten genuen eta da argitzeko gure posturi ez dugula hartzen. Aurrekotzako guztu, ez dugu gaitik beniko, baina esaten genuen alderdi batetik ez genuen ikusten egokixe, gauza foraldundiko eremu badan tokixen udal batek diru pintxi bizkate horra jakunela, eta beste alderdi batetik ondalakute gitxi obra batzuk endiot, denbora irumena gainera, eta denbora gitxire olako proiektu bat handi denbora gitxire, olako proiektu bat zetortie, bizkatxu bat gauzak nahiko desorden hauen eitxeko modu erakutsi dela, eta guk lagutin zier, guazi zanetik jarrera hori erakutsi dugu, imaginazioen bat etxibirutik, eta zimaz aipamena hori uste hori dugu. Hoxe duzen hame, lehen esan da moduen, ez dugu gotako zerik egingo, aurrera itxeko kontu da. Proiektu guri dagokigunez, udale dagokigunez, txaka txiki bat da guri toketan jakunapur bat kudeatzea, eta guk egingo dugu, etxe barriko proiektu da, eta euren eskumenetik. Orduan, hitzarmen hau onartzea, biziketa bide bat egiteko, Martina Xemen eta Etxabarri bitartean, Martina Xemengo eremuan lan horrek egiteko baimena eta hitzarmena Bizkaiko Foru Aldundiagaz, hitzarmena onartzearen alde. Listo. Bigarrena, honaz belotute da, hor obrak inagizeteko lurrezak. Barkatu zongo bat. Ekuzue horretan, akordio horretan, hartu beharra, jarraipen eta kontrol batzordeko udakideak izendatu behar dira. Atala. Eta hiru izendatu behar dira. Ordezkari politiko, hiru. Ez que ez dau zehazten. Ez dau zehazten, nik. Ez? Ez dau zehazten, zentzuk izan behar dira. Suposatzen dut da, etxeetik moduko atzerako zozat. Orduan idazkaria eta alkatea eta adres arkitektoa. Xilike hiru... Eta gero resultatutan hori konsulta ingo dugu joan garrea. Esateko dana politikok izan behar zariela, dozten bat dozko dekau, gero zuen artean hori ezatea, gero politiko genukean eta bezeko baten egotuen.
Enkotzete konsultari hori. Bale, ederto. Bigarrena izango litzateke lehen egona zen esaten, horrek biharroki itxiko lursailak udalak eskuratu behar ditu, horrek gero obra inalizeteko orduan. Eskuratze hori, espropriazio sistema bitxartez edo ingo litzateke, eta orduan bihar horretan Bizkaiko Foraldundiaren laguntza edukiko genuke, eta orduan hau izango litzateke enkomienda moduko bat, bai, eitxien. Bueno, aldrebes egon dire ordenean, baina, bestea hoxe, baina, bi horretxek die, bale? Onartu, hitzarmena onartzea. Bale, bizek die, azkenan ejekutatzeko biakiklablea. Hirugarren puntua, izango litzateke alokabide eta udalan arteko hitzarmen bat. Da, kolaborazio hitzarmen bat, eta hitzarmen horren bitxartez, alokabide programa edo bizigune, hobeto esan, bizigune programa, alokabide barruan dagoen bizigune programa herritxarren artean zabaltzea, dauke helburu. Horretarako, udalak edo udal langileak apur bat programa honen inguruko informazioa jasoko leukie, eta altara udaletik herritxarrei programa honen informazio emon aldiakie. Hori da apur bat helburu eta gero sustatze lan hori. Helburu azken helburua zein da udalana. Udalana azken helburua da etxebizitza utzen mugimendua sustatzea. Etxebizitza utzak alokairuan atara izetie. Badaukagu hor etxebizitza utz bastante, demanda handia daukegu, numero batzuk emosku esan eta une honetan makina xemenen 77 eskatzaile daukagu. Eta bakarri daude 40 etxebizitza programan. Horrek esan nahi da, ondino 35 bat kalkulatzen den du, eskatzaile dugu zela, ezin helduta alokabide programoan bitxartez ezin alokatute. Orduan ikusten dela premina bat, sustapen bat egiteko. Eta, orduan toketan dena da plenotik pasa, onartu hitzarmen hori sinatzea, eta datozen egunetan sinatuko geunke, udal beharri batek hartuko leuke lako formazioa, informazio da batez be, udaletik hori kudeatu alizateko. Honegaz paralelo, etxebizitza utzen azterketa bat hasiko geunke, eta heldu nahi dugu jabeei, etxebizitza utzak daukizan jabe horrengana heltzea da helburu, modu ia zuzenien aldala. Modu horren, zuzenen apur bat, programa honek daukezan onurak. Gogoratu behar dugu, lehen dipe, etxebizitzan alokabide programan etxebizitza dauken jaubeek, etxebizitza horren gaineko IBI zerga 50% deskontua daukiela. Aurten orain arte, 4 bakarrik eskatze den onura hori, eta aurten lehenengoz modu automatikoan aplikatuko da. Horrek esan nahi dugu, orain arte, 30 lagunek eskatu gabe eukidabena, aplikatu ingo jaki, igual eskakintasuna gaitxik edo eukidabe. Hori lortu izen dugu, lortu izen dugu zelako datuk, alokabide bitxartez, orduan hori aplikatu alizeteko. Eta hori be, onura bat da, eta hori jenti jakin behar dago, animatu alizeteko alokatzen. Hori da asuntua. Orduan ez da hitzarmena onartzen dugu, hitzarmena sinatzea. Isto, iratze besterik, Jose, galdu dut? Horre izarmenean, nik ere tokatuko eta zerrendatute zentu diren udalaren bete beharrak, eta delegazio egonaz, horre kontziliako duzuen, da kompromiso bat, udalak urtean den, kampaina bat egitea, eta jenteari erakustea zerren bizikunean hori jai, eta horretzakoa, zehaztu geko da, suposatzen dut egongo direzela esku horre batzuk, estetiko batzuk, egongo da material bat, komenteko zure gure. Bai, hori da, oindaukagu pendiente, behin plenotik pasota gero, beratu nintzen arduradunaz, adostuko gendule, nos datozen, hori emoten, eta gure momentuak berakutze zuen, material behin mosku esan, bilera hartan, eta horretzik banatze izango litzateke.
Zela ez dago apartekorik Ez dago eskatzen, hitzarmenak ez dut eskatzen udalari, ez ekarpen ekonomikorik, ez konpromiso bat sustatzeko. Egu esan prezitorteko egokezko batzuten, guritzeko bai, eta ekonomiko filtrazioa. Ez da oso gozatzen, ez dut ekarpen. Eure behar duten batzuek, ondientu hau itxia dixen eta hoxera. Eta gure urte batzuek. Ia lortzen dugu apur bat, kopuru handitzie eta laguntzie. Hirugarren puntuan, Artxina sortzi berren dugu zail bat, berrezkoetako espedientea hastea. Artxina sortzi kalean, garaje plaza bat, herritxar batek modu privatiboan erabiltzeko sistema bat esarri da, eta publiko bat izen da, berreskuratu egin bat da, eta hori plenoaren eskumenez egiten da gauza bat da, hemetik pasetan da. Zer egin behar dugu iratzen, onartu prozesua hastea edo zela? Da bakarrik prozesua hastea. Hori egin dagoenari identifikatute da, jakinarazi behar diako, egunerako aukera eguneko epean, ekarteko berak pertzetan demona edo zutan oinarritzen dagoen indagoen hori, zepetzetzeko sinizitu dagoela hori komunidadekoa dela. Eta ez da begitu dugu registroan, eta hori berez publikoa da. Euren eskrituretan dira, egongo da pertzetan hori beste modu baten dela. Gure egotea da aukera, ekarteko berak pertzetan argudioak edo agiriak, eta gero ja hemetik aurrera gero alkatearen eskumena da. Emon behar direz, esaten direzen oso batzuke, formalidadea aldetik oso zehatzak, egonatzera gozean eta legean, joten da korbet esan bera gudalea, nola ekartea, baina gonatzera. Eta ondo egiteko eta ez egoteko eleginterik honen kontra, gonatzen behar dugu. Orduan, prozedura hastearen aldeko bosak, ezta? Jaurrengo puntuan, ez da eskatzen boskarik, izan horretate, gai batzuen barri motea, hasi fundazioaren lur lagapena, esneki zentroa jartzeko, baneko aurreratute dago, ez da, idatze, eta ja notaritzan, notaritzakin. Esatzen dut dago. Azkeneko plenoan, untarrian egin pleno hontan, erabakizan ja lagapenak egitea. Eta ondoren, ipinio esan ez egiten jente aurrean, inoko ezer esan, orduen hori ja urteko montatzen Notaritzako puntuen egiten duten hasikoei, zuratzen duen lagapena doainik dan ez eguentzako, eskriturak geure ditutetan. Kera hori zuteko guzteko eragitzen eskriturak eta lapunto. Orduen eureko ordaindu horinek, garetu nazeria, nahi ganen, notaritzako protokolo baten sinatzea, eta bertan egiteko. Zer bazetan da, bertako notariak ez dakira euskera, zurinen aurtuak. Eta guti altzen dugu papelak da euskera, eskrituran jasotzea. Orduan, alde batetik lan asko dauzela, eta bestetik ez dagoela ulertzen, egun honen diren mobidet, ez honen daiteko, zertzulatuko nazela, eta izkulik ortetzela, beran nahi duena asaldukutea. Ez duzke deitu, dekotasmoa barri deitzeko, zetien sinergia azterenean, azte honetan, deitzen, notaritzara, aurrera gozateko. Eta urten urteia bai gauzela, euren eskuetan, notariak eskuetan. Aztikoei bekomente duzkiek, ekarri dut esan dugu duzkuela zein etorriko da zineten, ez dakit peri bera ematedora izango da, eta karri garetuz, estatutuak, eta moderea, protokela duzkiek. Eta hori ez duzkiek duka, zentzia gaztenak ilatekarretan, eta ikusiko zenbateko da protokona egiten. Artitik hileko garela, eta ja gurea hemen egia esan da, egin da. Egin da, bila hemendik aurrera, behin lagapena egin da, eure itoketa ez da, euren bierra, eure dire interesatuak, ez da, orduan. Batetan da, eurek hasiko, ja gure eskutak, egon oso egin zuzenia notaritzan, eta orduan egin hori bideo entzuten eta batzuk ikusia. Ega lortzen duten, alaikaren jara egite. Hori batetik, bestetik, Markinesan Udalak eta Urpartzuelbak sinatu dabe protokolo bat, protokolo deitzen da beure, baina hitzarmen moduko bat, hain zuzen behi, igos eta larroserako urre eramena ingurun.
hemen beste barri bat daukagu aurreratu indozkue, ere diru laguntzetatik ez dozkuela ukatu indozkuela diru laguntza. Antza eskaerak esleitu bala, eukidaben konsignazioa bastau da gure puntuazioa heldu danerako. Orduan apur bat izen da, oso kampaina, ontxe aplikaratzeko da urrengo deialdia, eta aukerak edukiko dugu zela urrengo deialdian be ontxe aurkezteko. Orduan protokoloa indarrean jarraituko dago, esan nahi dut, urrengo deialdia be bertan daukegu, datorren hilen, ondorengo hilen argitaratuko da, eta eutziko zago protokolo hori eta finantziazio eureke laurdena, kostuaren laurdena finantzatzen jarraitzeko. Gero kredito aldaketen barri, bi kredito dauz, emat dire, kredito aldaketa bakarra ez da, daukegu. Beko guzti, baina ekarri dugu bat. Eta bigarrena horrengoan, bai. Eta dugu pleno, nenetik amagozte egunera beste batean gauzko da kitamenaren berri emoteko, orduen ikuntza bat. Hau da, barne berdintasun plana egin behar dugule, konturatu ginen eskaini zen egiz esateko eta barne berdintasun plana derrigorra da gero beste diru laguntza zehaz batzutan eta aurkezteko eta laguntza jakin batzuk orduan martxan jartzera baki da, baina da kredito transferentzia bat, da berdintasunaren partidatik, konsignazio batetik bestera edo azpi batetik bestera kreditu aldaketa. Huxe da kreditu aldaketan barri emotea, eta hartutatoko erabakien barri, bialdu guinatzu ez da, dekretuen zerrenda, ez dakit hor, zelantzare bat, zozer... Bato beste egin eskatuko goña. Bai, nik buruz ezakete. Hori da, bai. Bai, egin duzuen. Zabateko agaldala jarriko dizela, listo. Bai, hasieran. Necesitan dute loreak eta egin dokumentu. Bai. Gustako interesantea da bizkaitiken, bakakizu hori da laboral sistema. Bizkaitiken gaia, interesantea izaten da jasotzea kanditatea eta batzutan hori ez da jasotzen. Eta horrek egiten duen behartzen gaitu gane hori, bai. Igual, sartu behar dokumentutan ikusi, igual erro batekin irakurtzen duzu igual horri puntu eta zeko zuzta sartu beharrek, ez? Para jauzuna existoztean jakitea. Orduen, saiatuko gora, beste modu baten egiten, gaian zuek egiteko gara informazio hori. Baina, hori ikusten modernetik aurrera. Eta ontsu gareko zalantzan badatzen batera, zero, eskatzea baina zuko eta mugiatzen. Vale, eskerrik asko. Eta gero geratzen eguz bi mozino bata Osakidetzaz lotuten, ez da martxan sortzeaz. Osakidetzaz lotuten, nahi dut gauza bat argitxu, Leire Mendigurek sartutako eskaera dela eta eskaera hori bai aztertu zen aurreko agintaldian martzoko pleno batean, eta onartu zen eta bideratu nintzen. Bideratu bazan lekure. Pasatzen dena, eskaera horrek ezeban egin bide osue, prozeduretan atzera etorri zen bueltan sinatu barik egoalako edo olako zesak, eta ez jakon horri erantzun, baina agintaldia maiera zalako edo dana delako agatxik. Orduan esan bideratu behar zan moduen, eta hori jakinera zeuzkuen talde horrek, ez? Markina eukiela erantzun diparik ondino. Orduen, barriro sartzeko eskatu duntzen, baina, bien bitxartien, EH Bildutik be, mozino antzeko bat etorri jako. Orduan, Richard talde honekin egin dugu berba, eta zautzeu, jateuk ere gure mozinoi beste aia onartute dauela aurreko martzoko plenoan, eta EH Bilduk beran mozinoi aurkeztera doiela. Orduan, eurek ez dauki interesak euren aurrera etxeko barriro, zeia onartu zan beran momentu. Zupirali dozune da, beran momentuko mozino horri, ez da, Osakidetzatik emon izendotzen erantzune, ulertzen dute udal honetan, beste udaletan da. Zuzenien ez dut egon jakola, udaletik ez, baizik eta papirak izan behar gure erantzun ez dien osasoko bat, erantzun ofiziala, Osakidetzatik torretako bat. Orduen, honen kontuan bat Leiden testu hori, arte lagata, guk mozine gezuek, gure mozineari aurkeztotzen zuen zuzenketa bat, enmienda bat edo zuzenketa bat. Nik guk hau iratzezuk argituko dozu
ulertzen du moziñoi zuzenketak edo enmiendak aurkeztu aldiak izala. Bueno, gu egiten gara neko por libre. Eta osatzen dara. Sartzen duzuen bakoitzak pentsatzen duzuena eta baita duzuen bukatu eta bakoitzak onartzen da beremena edo orduen hori jazte hori egin. Baina ez da jarraitu hona posura zehatzik, izan da nahiko, normalen izaten dien gainera gai batzuk duan, non mutalak, askotan, kasu honetan, estekola eskuartze handirik. Izaten da gehiaren bat, aitorten bat, gogoa, naia, adieraztea, eskartzea, hori Bueno, orduan guk proposamen bat daukegu euri irakurri eta gero zeuok egiten duzuen zuzenketa hori apur bat definitu, zehaztu, zezakegu da zuzenketa dan gehiketa, edan oso-osorik nahi duzuela testua ordezkatu, eta orduan hori zeugoi emogotzugu berbie, oin euri irakurriko eta gero zeugok azaldu zeugon zuzenketa. Neuk irakurriko dut, ez dakiten zuzen da? Bai. Udal mozioa leharti bain osakidetza gaixori dago. Gure eskualdean nabaria da azken urteetako osakidetzaren gaindera. Amaroto, Auresti Berrietua, Etxebarria, Gizaburuaga, Irpaster, Mendexan Muntxibar eta Ziortza Olibar. Horreganetan, mediku zerbitzua zein erizain zerbitzua asko eskastu dira. Maiztasuna galdu da eta egun larregitan egoten dira herriok zerbitzu barik. Txanda hartzeko eta ondo osa dagoenean atentzioa jasoteko benetako zailtasuna daude. Lekitxo, Markina Esemein, zein Ondarroako osasun zentroetan medikoa falta badira, zerbitzu barik geratzen dira eskualdeko gainerako herri guztiak. Udaldian ez dira oporrak ordezkatzen eta mediku barik geratzen dira herrian. Eskualdeko osasun zentroetara joan beharra dakar horrek. Zentro honek jada gainezka daude, zita hartzeko arazoak, zitak egun askotara ematen dira. Ez da jendearen osasuna lehenesten. Eta hori banan-banan osasun zentro nagusiena. Lekitxoko osasun zentroa. Egoera ez da bateri ona. Azken aldian mediku bari zarritan egoten da osasun zentroa. Eta larrialdi zerbitzua itxita. Gernika Lumora edo Usansolora zuzenean jo beharra ekarri du horrek. Oporrak eta baja daudenean, eskualdeko medikuak bertara bideratzen dira kubridu beharrean. Holan, eskualdeko jendea bertara joan behar da eta jendez lepo egoten da zentroa. Langileek lankarga handia dute. Pediatria zerbitzua ez da eman luzaroan. Ginekologia zerbitzua galdu eginda eta orain Gernika Lumora joan beharra dago. Fisioa egunero egotetik astean 3 egotera pasatu da. Emaginaren postuak galtzeko arriskuan ikusten dugu. Markina Esemengo zentroari edo osasun zentroari dago gizona. Ez dira bajak kubritzen eta azpigituran inbertsioa egiteko premia dago. Pediatria zerbitzua ez du pediatra batek ematen. Larrialdietan Ondarroara joan behar da. Askotan atzera egin behar, azkenean Usansoloko ospitalera joateko. Eta ginekologia zerbitzua galdu eginda eta orain Matienara joan beharra dago. Ondarruko osasun zentroa. Oporrak eta bajak ez dira ordezkatzen. Lankarga handia eta langileen estresa ugaritzea dakartza horrek, zerbitzua okertuz. Pediatria zerbitzua ez du pediatra batek ematen, eta ginekologia zerbitzurik ez dago. Horregaz guztiaz, osasun sistemaren egoera tamalgarria ikusita eta eskualdean azken aldian osakidetzak izan duen gainbehera orokorra ikusita, Lehartibaiko herritarrok osasun zerbitzu duina izateko ondorengo neurriak hartzeko beharra ikusten dugu. Bat, mediku eta erizainak lehen zeuden bestean mantentzea eskualdean, bajak eta oporrak ordezkatu eta herri guztietan urte osoan zehar zerbitzu duina ematea. Bi, Lekitxo, Markina Esemein eta Ondarroako osasun zentroetan pediatria zerbitzua eta enbarrin zerbitzua ematea, bermatzea. Zelan ez, oinarrizkoa den larrialdi zerbitzua egunero 24 ordutan. 3, ubi mugikor bat eskualdean. 4, Usansoloko ospitalean erditze errazak eta larrialdietako pediatria zerbitzua ezartzea. Eta 5, eskualdeko hizkuntza errealitatea kontutan edukita ematea zerbitzuak. Hau da, euskeraz ematea zerbitzuak, gehienetan. Edo hori bermatzea behintzat euskeraz nahi duenarentzat. Horrela, egoera honen aurrean Markina Esemengo udalbatzari ondorengoa eskatzen diogu EH Bildu taldetik. Mozioan azaltzen den egoerarekin eta hartu beharreko neurriekin bat egitea.
2. Mozio honen berri osasun sailari ematea. 3. Eskualdeko beste udalekin batera bilera eskatzea osasun sailean eta plangintza bat eskatzea neurri hauek betetzeko. Eta 4. Bileraren berri ematea herrian. Ez dakit, hau onartzeta gero zuzendu edo zebok proposatu eta gero ingo genuke igual erakitzera. Bai, galderatxo bat, komentarizio bat, eta gero guk aurkeztu dugun testu irakurtzi guztako jakun. Bai, galderatxo bat, uste dut, ondino, batzarra ez dagoen inolako batzarra. Testuaren arabera, batzarra ondino ez dalarik, batzarri. Vale, bueno, nik uste dut lehenengo mozioiko prestia ondo dau. Nik uste dut lehenengo gauzak lan indizela, galdetu indizela batzartu indizela, eta horren arabera aurkeztu ja mozioia informazioa jakin eta gero, bai. Egunokaz, eta gaur bertan bai, nik Jon Guajardorekin hitz egin dut. Jon Guajardo da Barrukalde Galdakao osiko gerentea, osi arteraz da Organización Sanitaria Integrada. Eta, jakinde mozioia ez etorrela, markitzen egin duzko jaso genuela egaldixe, beraz kontaktu nagona, irakurtzu bat, hitz egiten hon buruz, ez. Eta, argi da, Osakidetzan planteamendu zehatzak inditzela hobetzeko, ditan daukegu argi. Eta, bertan zuzendaritzekin emeztukin dagozenekin hitz egin dugu bai, gauza struktural bat, bardin dotze zein dagoen gobernuen, gauza batzuk eta ez dutzi horrek ez dauk erabakitzen. Bai, neurriz ekartzen da, zotakizun moduen proiektzen urtetzen da moduen ope bat hor dau, profesionalak izango diez eta guzti hori. Orduen, nik uste dut bizala lehenengo bat zartu, eta horren arabera ikusi ia zer, eta horren arabera, orduan guk, prestatute dauko mentestotxu bat, eta zeuk irakurri duzuen modu guztako jakun irakurtzi, bai? Orduan, zuzenketa modun aurkeztu dugu, kontramozio modun aurkeztu alzan, baina, online aurkeztu da, bai? Egoko puntu da, lehen mailako arreta hartatze sanitario kalitatezko etorria bermatzeari begira, osasun zailari eskatzen zaio. Osakidetzaren kudeaketan, lehen mailako arreta estrategia berrikusteko prozesu definitu ziren hobekuntza jarduera lehenetz ditzala. Lehen mailako arretako profesionalak protagonista izan dituen partaidetza prozesua izan dela kontutan hartuta. Bigarren puntua. Segundu bat, Lehartibai eskualdean, lehen mailako arreta plantillare egonkortasun handiagoa emate aldera eta eskualde horretako osasun zentroetan arreta ematen duten osagile bitartekotasuna murriztera begira, osasun zailera eskatzen zaio gaur egun garatzen ari diren Osakidetzako lan eskaintza publikoen ebazpena ahalik eta azkarren burutzeko. 11.174 plaza. Hiritargoaren osasuna zaintzeko orduan, bere biziko garrantzia duen egonkortze prozesu horrek profesionalen mugigarritasuna albidetu dagia. Hirugarren puntu, profesionalen kopuruan egun ematen den defizita arintzen jarraitzeko, osasun sailari eskatzen zaio, profesionalak falta dituen espezialitateetan urtero eskain dezala bere prestakuntza gaitasunaren maksimoa, arreta berezia berriz, familiko eta komunitateko medikuntzaren alorrean. Laugarren puntu da, datozen hamarkadetan, osasun arreta emateko behar diren azpigiturak izateko, osasun sailari eskatzen zaio, inbertitzen jarrai dezala horretarako behar diren azpigiturak eraberritzen edo eraikitzen. Lehartibai eskualdean dugun errealitatea eta premiak kontutan izan da. Bosgarren puntua, azkenik, osasun sailari eskatzen zaio, indarrean dagoen araudian aurrikusten diren neurriak gara ditzala erabiltzaile guztiak hartatuak izan daitezen beren aukerako Euskadiko hizkuntza ofizialean. Hauek bigarria, zuzenketak edo entzet eskatzen zaiona gure aldetik. Guk aurru bat HBildeko aurkeztu daren mozioari ezetzen modu dutzegu, ikusten dugulako gaur egun hauteskunde eta begira dagoen zarata politiko hortan ez dagoen izantu, eta ikusten da lez hemen noski eskatzen dugu zela
gauza konkretuek eta hobekuntza konkretu hauek. Ulertzen duten agaitzik bi boska egongo dire, ez? Zuzendu iztezue, bat izango da gure mozioa boskatzea, eta beste izango da seguna boskatzea, bale? Hori batetik, nik beste ohartxo bat, bai? Gero, ningutzuz, ohartxiki bat bosgarren puntuan. Gure herrian, herritxarrek ez dute behar, zorionez behar bada gazteleradunak bakarrik direnek, ez dute behar neurririk hartzea beraiek aukeratzen duten hizkuntzan hartatuak izateko. Hemen testu honetan, noreteko beldurra antzematen dut, euskeraz hartatuak izan daitezen esateko. Bai? Ze ez da, ez zelako neurririk hartu behar gaztelanez hartatuak izan daitezen. De facto danak bernatuta dauki gaztelanez hartatuak izateko. Orduan, beren aukerak Euskadiko hizkuntza ofiziala bai, baina neurriak hartu behar badira, ez dira gaztelanez hartatuak izateko. Neurriak hartu behar dira euskaraz hartatuak izateko. Eta zelako beldur gabe esan egin behar da, euskaraz hartatuak izateko neurriak hartu behar direla. Hori da nire aldetik dauketen oharra. Eta nik, beste ohartxo bat, momentu baten esan duzu azkenien, Luis, zue planteatutako bost neurriak direla neurri zehatzak eta konkretuek. Gu egon gara aztertzen, testu hau, zelan ez, eta bai, 11.164 plaza, hori da datu konkretu bakarra, baina bestiek ez die konkretuek. Ope bat dagoela, egonkortasun handiagoa, hobekuntza jarduerak lehenetsi, zeintzuk dira horreko hobekuntza jarduerak. Profesional falta dituen espezialitateen urtero eskain dezala bere prestakuntza gaitasunaren maksimoa. Ez dira aipatzen zeintzuk espezialitate diren, ez da aipatzen zein da prestakuntza gaitasunaren maksimoa. Hau da, hemen dagoena honen kontra berez ez gagoz, baina alde bezin gara egon ez dagoelako neurri konkretu bakar bat bezkatzen. Bakar bat bez. Hau da, behar bada, guk aurkeztu dugune da oso zehatza, herri aztertute, osasun zentro bakoitzean zer faltadan, zer ez dagoen, zer zelan dagoen, egin direlako, ikertu eginda, zentro guztietara eta hori guztia. Bestean, guri iruditzen jakune da, hone 5 puntuek, euskararena esan barik geratzen da, nahikoa da, argi izan behar da, euskaraz hartatuek izateko eskubidea dukegu, eta esan egin behar da. Baina beste 4 puntuetan, ez dago ezer benetan kontra egoteko modukorik, baina ez da zehazten ezer. Hau da oso etereoa, oso orokorra, busti barik. Horrek, zifra hori kendute, 11.164 plazak, ikusiko dugu zein espezialitateetakoa diren, nora destinatzen diren, edo ospitale berrietara, edo Lea Artibai geratzen da parte, edo nolako. Guk aurkeztu dugune da, Lea Artibai begire, herri guztiak hartu kontuen, eta zer faltadan, zer nun dagoen gabezia, eta oso konstatagarria da. Edo pediatria, ginekologia, gaur zerbitzu guztietan atzerakada itzela izan delako. Hori bakarrik. Baretik, ez du oso laburera, nire esan, horren atzien badau beste testo luze bat, eta beste neurri batzuk, guztiz zatzeko izango izenak. Hau izen labur bat, lan dute aurkezten dena da batzu bat, orokorra hauek, nolabait esateko, baina horren atzien ez da hori izan, neurri zehatzak ez da zenik, ez du horretxe da, motza eta horrezin da zehaztu beste gauza geixak. Orduan bultzatu eko dugu, EH Bilduk aurkeztutako udal mozioaren aldeko boskak. Onartu emoten da, eta kontrako boskak. Eta EAJ taldeak aurkeztutako zuzenketaren aldeko boskak. Eta zuzenketari aurkeztutako zuzenketaren kontrako boskak. Hau, ez da ulertzen. Martxoak 8.
Guse mozio, irakurriko dut EHko mozioi, bale? Bueno, zaintzen krisi batean murgilduta gaudela dioten ahotsak aspalditik eta hainbat tokitatik iritsi. Bestalde, krisi hori erantzun nahi dioten mugimenduak eta ekimenak ere aspaldi sortutakoak dira. Dena den, zaintza sistema publiko komunitarioa ardatz hartuta, joan den azaroan Euskal Herrian egin zen greba feminista orokorra nabarmendu nahi dugu, aitzindaria izan baitzen. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eusteko apustua egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundeetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Diskurtso hutsaletatik urrundu eta elkarlanerako eta sistema publikoaren defentsarako bideak ezarri eta eraikitzeko garaia da. Gure herrian ere lanketa sakona egin genuen eta bi dimentsiotan argaztu ziren aldarrikapenok. Alde batetik eremu pribatuan, emakumeek familiaren moan bereziki egindako lan ordaindu gabea ikusaraziz eta bestetik feminizatutako eremuetan egindako lan ordaindu baina prekarioa salatuz. Argi geratu zen, herritar guztien bizitzek ez dutela berdin balio gure herrietan. Eta emakumeen gain erortzen dela zaintzaren lankarga handiena. Horrek dakarren ondorio zuzenetako bat feminismoetatik identifikatutako lanaldi bikoitz edo hirukoitzak dira. Emakumei bestelako zeregin edo zaletasunetarako denbora izatea galarazten dizkiena. Bestela esan da, emakumei oztopo ugari eta mota askotakoak ezartzen zaizkie, erabaki politiko garrantzitsu bat hartzen diren esparruetara iritsi ez daitezen. Bestalde, denboraren banaketan parekotasun falta nagusitzeak emakumeek zaintzarenetan ematen duten denbora handitzea dakar, eta aldi berean, lan horietatik aske geratu eta ondorioz denbora duten gizonezkoek haien boterea metatzen jarraitzen dute. Egoera horretaz kontziente izan behar dugu, eta horri erantzungo dioten politika publikoek emakumeen boterea bultzatzea ere indartu beharko lukete. Horretarako, ezinbestekoa da gobernantza feminista garatzea. Gobernantza feminista historikoki berdintasun politiketan kokatu izan da. Berdintasun planen zutoinetako bat izan da eta horri gobernu gona esan zaio. Egiteko moduei egiten denari baino gehiago begiratzean datza. Demokratizazio prozesu bat, oro har. Lehentasunak definitzeko beste begirada bat. Jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketa bultzatzen duena. Gobernantza feministari buruz hizketan ari garenean, lidergo transformatzaile bati buruz ari gara. Hortaz, beharrezko da aurrera eraman nahi dugun prozesu subiranistan ikuspegi feminista txertatzea. Garrantzia eman behar diegu publiko eta komunitarioaren arteko harremanei, elkarrekin sortzen diren bidegurutze berriei eta ardura partekatuei. Ezin dugu ahaztu komunitatea ez dela norbanakoen batuketa soil bat. Lurralde batean bizi diren eta menderakuntza sistemak sortzen dituzten eta bizi dituzten izakitalen multzoa ezik. Komunitatea kudeatzeko erantzunkidetasuna behar dugu, eta horretarako argi izan behar dugu politika bizitzaren eremu guztietan artikulatzen dara. Ondorioz, sail ezberdinen artean proiektu konpartituak eraiki eta kudeatu behar ditugu. Beharrizan nabarmen eta erronka handi horien aurrean, gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu behar du, eta erakundeetatik alegin eta konpromiso hori aitortu. Proposamenak eta aldarrikapenak jaso eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatuta indartu behar dira. Horregatik guztiagatik, Martinez Hemengo udaleko osoko bilkurari honako eskatzen diogu. Bat, berdintasun kontseilua indartzea, edo batzordea indartzea, gobernantza eredu parte hartzaile eta demokratikoa garatzeko asmoz. Bi, mugimendu feministarekin batera, herri akordioarekin bat egin eta landutako puntuak espazio partekatuetan aurrera eramatea. Hiru, berdintasun zein barne planen bitartez, gobernantza ereduaren inguruan lan egitea eta emakumeen ahalduntzea sustatzeko bideak ezartzen jarraitzea. Lau, Euskal Herriko mugimendu feministak herrian bultzatuko duen, edo herrialdean bultzatuko duen dinamikarekin bat egitea eta martxoaren 8ko deialdiak babestea. Herritarrei bertaratzeko deia eginez. Eta bost, mugimendu feministak berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duen ekarpena eta lana aitortzea. Orduan, hau boskatzen tokatzen da, aldeko boskak.
kontrako bozkak, abstentzioak, abstentzioekin eta aldeko bozka gehiagorekin onartu da. Zuek proposatzen duzue, Eudelek proposatzen da den adierazpen, ez da mozio, baina adierazpena onartzea. Irakurri duzue, bai? Bai, aurretik hausnarketa edo komentario txiki bat, bai. Aurreko legealdian garrantzisimo zen berdintasunari eta berdintasun plan barrexin gendun adostasuna lortu dugu danon artean eta lortu gendun bigarren berdintasun plana itxe. Bebai, garrantzisimo honez, bebai, berdintasun teknikari bat horretzen egotia. Eta hori adostasuna. Eta gaurko, bizarko gunerako, martxoa 8-rako beti hartu izan dugu Eudelen eredue eta beti moldatu izan dugu nolabait, bai teknikari bitxartez eta bai EH Bilduko proposamenekin adierazpen batera heltzeko beti be. Eudelen oinarri hartute, zeraitzik Eudelen oinarri hartute, zeren Eudelen udaletxetan gauz horrez jatute. Udaletxetan dano gauz. Eta, horten, Eudelen adierazpena EH Bildu ezik beste alderdi politiko danak eredu hau hartu da bere dutzat, bizarko, bai. Jaso gendu nien EH Bilduko adierazpena, martitzen iradokizunak izantzeko, batu ginen, balora gendu naportxotan ginen berbetan, eta guzti. Eta bapatik mozio modun torri jako, eta hori esan gendu, mozio egia zen aldatu, ja testu hori da, bai. Eta eskertzeko da, garazen bitxartez, eta da horretik, baina eskertzeko da, bai, beste proposamen bat ia bizatu lehikeen eta ia posible esan, ez. Jaso dugu, bizkor aztertu dugu boruzien, atzo josotako, gu gure aldetik ez dugu ikusten, horren, parkatu adierazpen berri horren, ez errolako gauzatu bat, gauzatxu bat, EAJak ezabela babestu greba hori, bai agertzen da greba hori, ezabela babestu, ezabela bat egin horrekin. Eta, baina apur bat gure iritzi orokorra da, Eudel lehen danok ordezkatute baldin bagauz edo ditzeranok, Eudel lan hori horregaitxik mantentzen dugu Eudeleko adierazpena eta adierazpen hori da horrengoa. Emakumeen nazioarteko egun honetan, bidezkoa da gure gizarteak historian zehar, eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeen belaunaldiekiko zorra etortzea. Bai genero agindu eta genero estereotipoen aurkako erresistentzietan, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboetan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikustezin bihurtu ditu, eta haien aktivismo politiko eta soziala aukatu ditu. Beraien aldarrikapenak, izinaraziz eta komunitateen aldeko lorpenen evidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki eskutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arrazializatuen, lesbianen, dibertsitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian, sistematikoki estereotipatua eta diskriminatua den belaunaldi horretan, sozialki garrantzirik gabekoa bihurtu duten horretan. Gainera, ikusezintasun hori ahulezia handiagoko egoerak eskutatzen ari da. Hala nola, prekaritatea eta pobretzea. Naiz ez den bakardadea. Osasun arazoak eta indarkeria matxista mota. Emakumeen alduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten oinarrikotzat hartzea eskatzen du. Horregatik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta realitateren ikuspegi kritikoa balioztea lagungarria da memoria historikoa erreparatzeko. Konponketa horrek aukera ematen digu gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, oraina eta etorkizuna lotuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko eguna dela eta
erakunde ezberdinek eskura ditugun estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu. Genealogia feminista ikusarazteko eta emakumeekin historian izandako haustura konpontzeko. Udalo, herritarren gandik hurbilen dauden erakundea garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta emakumeek eta borroka feministek udalerrien bizitzari eman dioten balioa aitortzeko. Adineko emakumeen egungo belaunalditatik hasita. Beraz, Markineseneko udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Lehenengoa. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko duten proiektua garatzea. Genealogia sortzeko hurbileko referentetatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministeraino. Une historiko bakoitzean, tradizio eta ingurune kultura guztietan sistemaekiko erresistentzia eta erantzuna artikulatu duen mugimendu feministak aintzatesten laguntzea. Beste bat, ezagutzak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa guneak babestea. Alduntze feministarako eta adin eta baldintza desberdinetarako emakumeen aliantzarako guneak izan daitezen. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatze ikuspegi intersekzionalaz bereziki adineko emakumeena bere aniztasun osoan eta emakumeen zahartzaroari buruz gizartean nagusi den irudia eraldatuz. Adinean eta estereotipoetan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoan dituzten esperientzietan eta harreman eta partaidetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektua bultzatzea, haien aniztasun osoan. Beste bat, errenta baxuenak dituzten adineko emakumeei, bereziki alargunei, alduntze ekonomikoa bermatuko dieten diru-sarreren eta pentsioen eskaera babestea. Eskumena duten erakundeen aurrean eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Adineko emakumeentzat bereziki udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea beren herrietan. Adineko emakumeei autonomia eta aktivismoa mantentzea ahalbidetzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta ura gauzatzeko moduak ikertzea eta horietan sakontzea. Emakume horien realitatera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdin sarearen bidez, eudelen eta emakunderen laguntzarekin udalerriak emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen ari diren ekimenak ezagutaraztea eta ikusaraztea. Hoxe da eudelen adierazpena, orton eta ez dut oso batzutan irakurtzen, Irunek irakurri baina Irunek gaur ez da hemen eta horregatik gaur irakurtzen. Nik pare bat gauza esan nahi hori hasteko Martitzaren egizela biatu nebala eta nera monozan aukeri iradokizunetarako. Egizela gero barixekun sartu zala mozio moduen, ikusitxe horretik ez dara egun erantzunik, hien bizan deialdi hori eta sartu zan. Baina landaren ikentzetot, mozio modun sartute egonaren, badagoela aukeri edorbetako, gainera osakidetzako mozioien zuzenketan modun aurkeztu zen duen hori nahi hori. Azteko esan eta gainera holan erakusten dago, ikusitxe eta atzo izen zan, baina atzo esaten edo. Hori honak eta bi adierazpen egoteko baino, pasaren dugun guazen. Zaiakera bat eitxa, behintzet, udaleko adierazpen hori bateratu izeteko. Eta ditxun notzun gainera, eta egon ginen aztertzen aukerien biaruta da nahi gendun, eta gaur jasoten mesue izen da, ezen zesto zuela, nahi zuela zure budobleko bai eustia, eta hori nahi zen dute bai, kartia honan nahi eta zeudan emoteban, Bilduk ez da bera nahi batera eitxi. Gero nien orko edo nahi izatea, eudelen egun honetako zerak, eudelen adosten dira, hor, udar guztixek eskatute dago esan tokixen. Ala nabe, edeleko zera, ez da izen bihar bat eta bakarra, esan diot, horrek ez da nahi ezan, eudeleko zera, bat ados ez bada, aldakorren kontrako zerei, ez da izen bihar oinarri hori betik, oinarri bat izeleke, horren lanketa bat eitzeko.
Eta berdintasun teknikari xete berez ez duk izetan horretan parte hartu niartin guzan nolan, seguramente laguntzeko bateratu bat eitxeko. Baina hori gainean espezifika. Esan dut uste, eskerrik asko benetan, azken momentuko alegin hori, bateratu izeteko, biran eta bat dauz egon bidea, eta zato, grebaren puntu hori izan zen duen bai. Alan dabe, hartu dugu azken baten Eudelena, barri dori eta bat, udaberri dena bertan gau zelako, eta saiakin hori bebai esken duelako ikusten bertan izanik, horregatik, baina nire esan, zeren kontra, inundik inora, eta bat izuelo bebai ezagutzen zeren kontra, mentanoa bat kontan, eta barazi eta ni ustot komunikazioan hartu gure ez da, eta argitara hitz egin dugu, eta, danen aldea, horretak bere ikusten. Orduan tokatzen da bi boskatze. Hau, boskatu dugu, hori boskatzie, bale. Aldeko boskak, kontrako boska, eta abstentzioa. Niko hartxikin bat bakarrik, Eudelekoak aitortza bat egiten dio adineko emakumei bai, baina egiten dio mugimendu feministai, feminismoai eta eraldaketa feminista sustatutu den mugimenduei. Asko fijatzen da, mugimendu historikoetan eta lehenagoetan, baina gaur egungo mugimendu feminista antolatu zuen historikoa izan zen azaroko greba. Orduan, nik sentitzen dut esate baina inkongruentzia eta inkoherentzia asko handia da esatea grebarekin bat ezala etorria jotatzen, zalako etorri bat, baina edo bat egitea Eudelen adierazpenekin. Diskurtso utxaletatik haratago esaten dau diskurtsoak, hori ere eskertuko nuke. Diskurtsoetatik haratago, diskurtsoak sinistu eta diskurtsoak ondo ulertu eta mamitu eta edukiaz jantzi egin behar dira. Eta neuk nintzen inkongruentzia edo inkoherentzia handia somatu dut hor, uxela inoan nahi. Eta horreko guztezu, baina, algo guzteko bat, Hauzen irudizarie, bakotza bestea denean, eta? Horrek esan nahi dau, bi mozioak onartuak direla. Hori da. Bi mozioak onartuak direla. Hemen komentatu da bezala, ahalegina egin da ez mozio bakar bat, nahiz da bi mozioak bateratute egon, biharko adierazpen bakar bat bateratu eta ahalegin handia. Marazi eta biok orduak eman genituelako, testu bat sortzen atzo, eta hori ez da izango posible, orduan, listo hemen geratzen da mozio bien onarpena. Iratzeko komentatu da bena gazta guztiz bat, eta egon da, detailetxo bat esan duzu Luis lehen, beti, eta nik hitz hori, berba hori eskatu bat guztetan, beti danak dira diferentiek, Amaiaren beti eta nire beti iztire berdinek, aregitxea Amaiarenak edo Garazirenak, haren kontu egaitzi, bat ez ben. Baina, esan duzu beti onartu dala udal honetan, Eudelen hitzarmen beti ez da egia, esan duzu beti. Azkenengo lau urtietan, bestietan akaso bai, ezin dut esan, baina beti ez. Barkatu, txarto esan dut, benetan. Aurreko alegatu izan bakarrik. Esan duzu beti. Aurreko alegatu izan eta ez da izan Eudeleku izatzen da, Eudeleku aldaketa batzuk txartatu. Baina beti horako kontuetan, gukamen tratago bat dugu zen kontuetan beti ez da existitzen. Bueno, ez dakit, igual... Esalde batera ez beste. Aurreko lau urtietan igual bat tobestu ez dut, alkarrera asmo. Lauetan horreiz izan dut beti, aurreko lau urtietan bakatu. Ontokeri bat izan dike, baina konstatazin ez. Beti oso termino berez izan da. Ez da matematikakoa. Horren mogutoia izango litzateke, zinegotzien galderak, ekarpenak, norbera lekarpenak, aurkezuen. Pare bat, galdera oar edo, apurtxo bat ditze ditu,
Horrazirako puntuetan, Etxebarriko eta Martinez egingo bidegorrizean konture dela eta, alirekin dago erazpentsu bat, eta, bizkor pasau da baixe, eta, horren inguruen apurtxu bat, eta, ez dugu kiokerik, igual, ez gara sartu ez, ez gara sartu horretu horretako zimaz. Orduen, itxapurtxu bat, ez? Bai, horreko lehian txingin dena apur bat prestatu hori gana, partida, pero bai, lurren kudeaketa hori, puntalak ez da lurra horrek erosten, eta gainera, ondo esan duzuen moduen, Foru Aldundiak teknikoak eta montezko ez. Eta Etxebarrien ekime bat izan behar, guztot hau, Etxebarriko udaletxeai argi eta garbi soluzionak egon jako zela, ekimena gukitxarren, eta segurizko ez dozku apenas ezer suposatzen. Eta izango da, bizkiletan Etxebarri joteko aukerie, nire benakan goen presetan gainin dago zen ebe bai joteko, hau da, garraio jasangarrixe, eta nik uste txalotzeko dela, eta eskerrak emoteko dela Etxebarriko udaletxeari batetik. Eta berrein kasuan izatea argi da ditzu, ez dakit pixatu neban email bat, apur bat zifrak eskatuz, ez da goratzen ez da baitz, borradoretan egibotea, igual eskatu emateaketatik. Ereinen diru laguntzi eskatzeko txartosko tulertu da mesedez. Diru laguntzi eskatu dela, eta ez dakit, ez da, zer pasatu da, ez da sasuz bisaldu, edo zer pasatu da orten galtzeko, orten galdutzen da, edo atorren urterako apurtxu bat hori, ez da tulertu barkatu da, puntuazio bat, proiektu bakoitzak proiektuak puntuatu egiten dire, eta Jaurlaritzatik diru laguntza horietara ez lehitzen doaz, puntuazio altuena jasotzen dena, ez lehitu egiten diru laguntza osoa. Hau da, ez da, kopurua, eure gozinatutako kopurua ez da, proiektu danen artean banatzen, ez da, puntuazio gehiago jasotzen dena, eskatu daben horren beste beti be, gehienez, 300.000 euro. Gu, heldu garen puntuazio maksimoa gurea da dana, eta dirua ez lehitu da gure puntuazioaren gainetik. Edo zelan be, argitzen dute bazpena, ez da oraindik heldu, aurreratu egin dozkuen gauza bat da. Esan nahi nebaz, bazpena heltzen danean, agertuko da, diru laguntza ukatu egin duzkuela. Baina, suerte ez edo, azterketetan da institutuan egoten dagoen, rekuperaketa daukagu. Eta aurtengo deialdia bertan daukagu, eta komentau duzkuenez, egin daben konsignazio, Eusko Jaurlaritzak ereinerako egin daben konsignazio, diru konsignazioa bikoiztuta dago. Horrek esan erau, aukera horretiko dugule, eta... Esan duzue, ia eneko honean, jasoko dela. Eta komunikatiba gaitatzeko batzorgo bat, egin egin bat, egitze, zute batzorgo azkematen nortu zen gaztitzea jotea, eta bertan, batzorgokoen aldetik bai, protokolo hori eta izarmena bezinatzeko. Baina egin da, berandutu direla pilo bat, protokolo bera bebidatzen, orduan guk aurreratu zen ereinikoi egongo zala protokolo hori, baina ez dut ikotutan hartu, egongo zala batzorgoren diru laguntza. Nik ezagit horretu egongo zuen aldea hori baztenean ikusiko dugu, puntuaketan igual puntu gehiago duzun egotea, egon izan bazan aurretiaz batzorgoko kompromisoa, eta beharra da bai. Baina, edozen moduta, ongoan egoten denez, bai ez egongo da diru laguntza eta diru gehiago, igual, teknikuk esortu nahitik, hasieran egongo zana, baina gehiago da izan dikela. Igual onerako izan da. Nire apurte apimarrotzea den, horreko epaiazpena entzan ari da lurraldeko batzordea dagoenin, horre espero dut hortaz hitz egiteko aukera bai. Atzoko kontua da, atzo eta mezu elektronikoz eta modu esan dutik informalean egindakoa. Nahi bauzu etorten denean egoztena, abienduko etorri zartera, Bai, helburua gainera da ikustea ze proiektu hori bukatu duzien, geude aurre ikusteko, urrengo deialdian ze kompetentzia aukiko dugun. Eta hori, bai, lehenengo kaltetuak Bosdarratuzeko gaztandegiak eurekin behia kontaktuan jarrena, azaldutzete egoera, eta eurek nahiko leukebe geure irakurketa berdinean parte hartu, berze proiektu datorren, apur bat ikusi errealitatea zein izango dan. Baina, iratzek aurreratu da moduen, zatozkue, eguneko gainera, esaten dabe, segurunik ebazpena, igual guztailerako. Hau da, deialdia orain, azteratu guetan, guztailerako gondaitekelaia ebazpena. Orduan, apur bat atzera izango da kontua. Lehenengo
beste bateko espezie proiektuan ez daude onerako izen, ez daude zertan txagotzeko eta oso positibo izen. Zer moduek zelan indien, eta biher izenak benetan zerako edien be, bardetako eta bide gorri bat lehen egon dago. Orduan biher izena, batzuk esango da baiz, beste batzuk, ez dugu ikusten horako biher izena horretarako. Eta, oindala urte gitxi, eitzen da nien, bide barri bat eitzeko horri ezalatzen ez dakizen bat hietan, eta hor aurrekontu potente bat inbertitzen da nien, biher izena orduan begongo zen, eta nik usteot, eta guk izan izan dugu, aprobetxago, bilitzak ezela, alako gauzak, eta ez hori amaitxu, erantzen foratera barriro oin, beste proiektu bat, beste inbertsio bat, bizkan moduek eta be, egitzu direla. Azkeneko kontu bat, ja badurigu hilabete asko, Gazan azizala gerratie eta Palestinarren eta egoera zelan dagoen egunero ikusten dugu telebizioen eta guk proposatu nahi dugu Palestinako bandera udal zabalkoetan jarri genken egoerak iraundik artean, apur bat gertatzen ari dena salatzeko modua izen da. Horre, bai, bizan zen duen hor, mundu bat, uste zara izenik, hor dirukarpen bat, edo egiteko horri buruz, bai... Edu da eskaira eta gobernu batzordean daukagu, gobernu batzordean pasauko dugu, bai, datorren bariko dugu gobernu batzordea, Gernika Palestina elkarteak eskatu dagoen diru laguntza, eta bai, ustez ez dugu aztertu, baina karpentxo horren bate egingo dugu horren gora beran, baina zela gobernu batzordean zego gestoson parte hartzen, zego bera bagita, ez da batetik, baina bai nahi gendun bai salaketa publiko horren edo bandera egitena izan daizela udalatzaren oniritziz esan daigun. Bai, horretik, Ukrainiako aziran momentu baten be egon zan banderi nintzen, nire zan, baldetxen egon zan. Aziran ez da gita horrein nagoen, gero atzera pasagoen duen, horako izan bat ez, baina nola bat izateko. Eta baita nolakio hortzu bat gerrateak eta inoz, komentau izan dugu, ez dakit lehenopik garbin esan edo beste batzorde baten, Ukrainia eta beste toki batzuk, bai ez. Usteot, reflexio izan, ez bakarrik Ukrainian beste toki batzutan, prentzan igual horren beste bombo sakona emoten, eta beste realitate batzuk, beste garrate batzuk, eta beste problemazko dago zela mundu, bai, hori reflexioa bota zen, eta oso ondo, hori reflexioa oso ona bai, momentu enten, mokatan ze paseten da dano dakigu, labait esateko, suabe esateko, eta garrizkera ze paseten da, eta diru laguntza hori, iselik erabatak bideratzi, iselik beste instituzio batzuen bitxartez bai, erabakitzen mozu horren bitxartez emotia, zaudek listo, ez dakit hor, erretxar bat daukagu, bisitan, berba, eiteko, beti bat dutzeko aukera, etorten dien erretxarrein, nahi bada eso zer esan. Nire erabekin dia, zelan hartzen zen erabakixe, eta prioridaderik. Izenak. Erakuntzia dut. Vale, eta nire bat bat ikuroke, bidatu dutxatek. Eskapatoria. Hori zera, Bueno, ahora